geurekin geratzen, gauza oso interesgarri bat daukagulako gaur erakusteko. Iban Bengoetxea Azpeitira joan da. Iban arratsaldeon abenduaren batean beteko dira 10 urte, Mikel Laboa hil zenetik, hamarkadonetan esango nuke mito hasi baino ez dela egin, eta omenaldi txiki bat Laboaldiarekin Azpeitin egunotan. Arratsaldeon Iazki, bai, oraintxe bertan Jasonek esaten zuen atxumarka hori, zenbat 11 atxumarka eragin zituen Mikel Laboa handiak. 10 urte beteko dira abenduaren batean, larun bat honetan, Mikel Laboa hiltzela, eta Euskal Herriko hainbat txokotan, bai Baionan, bai Donostian, asteburuan hainbat ekitaldi izango dituzte, baina benetan aipagarria, bitxia, sakona eta unkigarria iruditu zaigu hemen Azpeitian antolatu duten Laboaldia. Eta nik neuk azaldu baino hobeto, honen atzegaldean dabilen, Xabierrek azalduko digu. Xabier, arratsaldeon. Arratsaldeon. Azaldu iguzu nun gauden eta zer dagoen hemen antolatuta Azpeitiako Betarra maretoan, eta inguruan ere bai. Hemen dago Mikel Laboa katedrak bere garaian ondutako erakusketa, Itziar Zubizartak diseinatua, eta Laboaldiaren aitzakian edo karri duguna Azpeitira. Honekin hasi genuen Laboaldia, lehengo asteazkenean. Gero Alaitza Izpururen liburu euskaren aurkezpena egin genuen, Laboaren begiak izenekoa, eta, hainbat ekintza daude Laboaldia honen baitan. Telebista adi ikusten baldin bat zeuden oraintxe etxeetan ikusiko zuten aulkiak eta prest, duela astean zehar hitzaldiak antolatu dituzue, minutu gutxi barru beste hitzaldi bat hementxe, bihar gauza gehiago eta larun baten ere bai, konta iguzu. Bai, laster izango da Josune Albizuren hitzaldia eta gero bihar deskantzu hartuko dugu, baina ostiralean dauzkagu bi ekintza, Zumetaren estudiora joango gara, bisita egitera, eta, pixkat hitz egitera, hemen erakusketan ondo ikusten den Laboa eta Zumetaren arteko lanaz. Gero gauean gaztetxean Ibon Errege etorriko da Laboaren belarria hitzaldia ematera. Eta gero bukaera emateko larun batean neukiko dugu San Agustin kulturgunean kontzertua. Herriko musikarien eskutik, jende pila bat eta gauza polit bat izango da. Eta horrekin bukatuko du Laboaldia. Xabier, Mikel Laboari omenalditxoa da, baina pixkat haratago joan nahi izan duzu, ezta? Jendeak ere, artista handia ezagutzeaz gain, beste grina batzuk edo beste zerbait sortu nahi izan duzu. Bai, gure helburua da alde batetik omenaldia egitea, eta bere lana ezagutzera ematea, ez dakit zenbat jende ongo den ezagutzen ez duena, baina ez balego, ezagutzera ematea, eta batez ere hori, sormenerako grina hori edo kutsatzea. Eta ikustea baita ere Mikel Laboa bezalako artista batek ze askatasunekin eta ze aurre iritzi gabe egiten zuen lana, esperimentatzen zuen, arriskatzen zuen, eta azkenean mundua adierazteko modu oso pertsonal bat topatu zuen, baina pertsonala izan arren edo izateagatik oso ondo konektatu zuena jende askorekin, eta konektatzen duena jende askorekin. Orduan, pixkat hori izan gure helburua. Eragile askoko parte hartu duzue, gonbitea luzatuta igandera arte momentu ze hau zabalik, ez da? Bai, erakusketa igandera arte egongo da, eta horrekin bukatzen da dana. Xabier, gu etorri garen ez, gonbitea nik hartuko dut ja, eta ibilbidetxo bat egingo dugu hemen diskoen azalak. Bai, erakusketak parte diferenteak edo dauzka, alde batetik daude, Zumetak, ez Zumeta bakarrik, lehenengo 3 azalak Forkadak, Mikel Forkadak egindakoa dira, eta gero hasten dira Zumetarenak, eta orduan, daude portada guztiak. Piskat jendeak ikusteko, portadak nolakoak ziren, eta nolakoa izan zen beraien arteko lana. Eta gero dago beste atal bat, iPad batzuk daude, bideoekin, dokumentala dago. Ez aurreratu hori Aitorren lana da, eta horri guzi dugu erratzegaldian arratsaldeon Aitor, Aitor ere antolaketa lanetan murgilduta. Txoko hau zer da, Aitor horri ikusi zaitugu? Xabier esaten hasi den bezala, ben baitugu hainbat iPad, eta bertan EHUko Mikel Laboa katedrak ezarretako bai animazioak, dokumentalak, diskak, eta espreski sortutako edukia ere. Beraz, bertan pasa daitezke egia esan ordu batzuk nahi izan ezkero, jarri eta bizkate Mikel Laboaren unibertso horretan barrena, ez?
Ordan aukera dauka honea etorri, eta lasai denbora bizkat duenak, hor arakatzeko, ikertzeko, entzuteko, gozatzeko. Badaude diskak, badaude animazioak, dokumentalak, denetik bizkat urte desberdinetako lanak eta bar, eta norberak jarri, eta bizkat norberaren gustura bizkat arakatzen joateko eta saltzatzen joateko. Eta lehen egun hauetan jendea hurbildu da, jendea gozatzen ari da? Bai, egia esan ari da, bueno, ez dakit, bai, ari da, ez gaude geu ere gainean, bueno, bi astez irekitea dago, baina, bueno, bai, uste dugu benetan erakusketa polita dela, ezin dela galdu horrelako aukera bat Azpeitia zelako herri batetan, eta animatzen zaituztegu gerturatzera. Aitor momentu batetan gelditu egin da, somatuko zenuten, ez da laboaren espiritu etorri bapatean, musika hasi da, oraintxe erakutziko dizuegu, zeren erakusketa honek badu beste txoko berezi xarma berezia pizten duena, baina, joan aurretik, eskuan zer duzu, lehen esan denik, herrian ere baduzuela olako laboa kutsu edo laboaldi honen txoko ezberdinak, ez da? Erakutsi guzu. Adibidez aterako, larun batea goizean zehar ere markatu genuen, bere garaian Zumetak egin zuen, laboaren erretratuan oinarritutako, mural bat, eta orain Aldezarrean, plazatik gertu badugu, laboa izango dugu, betirako. Azpeitiko horma baten, margotu dute, ez da? Aitor, hor salto egin duen txoko berezi hau erakutsi guzu, hemen piano edo organu edo horrelako tramankulu bat, baina atzera begiratu eskero, badu honek xarma argitasunarekin, badirudi hor laboa gertuko zaigula, aurki gainean. Bai, eta geri da gainean polita da, instalazio hau bera ere, bizkat, bizitza propia du, edo harima propia du, bizkat Mikel bezala, horre irudikatzen da, Itziar Zubizarretarek diseinatutako komposizio edo instalazio bada, bizkat irudikatzen da, Mikel Lauak beti zeraman aulki hori eta eszenako figura bizkat horrelako desenkaje batekin eta gero badugu norberak bizkat jolasteko horrelako piano bat edo, eta guztia programatuta dago, adibidez, jolasteko, eta tekla desberdinak zapalduaz, ez dakit zer gertu daiteken. Hau da, bakoitzak klikatzen du teklatxo bat, eta Mikel Laboak egiten du nahi duena, esango dugu. Hori da, eta kain jartzen da, eta pixkat badu zentzua, Mikel Laboak ahotsarekin, hitzarekin zuen joku hori, eta norberak pixkat jolasteko, ez? Badaude audio batzuk manipulatuak edo pixkat prestatuak, beste batzuk zuzenekoak, bideoak, eta gain jartzen dira, eta, bueno, jolasteko asko ematen du. Erakusketara datorrenak ikutu dezake? Noski horretarako dago. Nik neuk ere bai orduan, ez? Hemen ikusi zaitut eta hemen erdiko honek egiten du, hain famatua zen, ikimilikilibri, beste basakatuko du? Beira, txori. Bueno, gazteren bat, lehen Xabierrekin komentatzen genuen, gazteren bat behar bada egongo da, Mikel Laboa ez duena ezagutzen, orain 22, 23 urte dituztenak, naiz eta, kultura interes bizka baldin badute, ezagutuko dute, baina pentsasazu duela 10 urteia da, baina nork ez du ezagutzen hau. Bai, baina, gure asmoa pixkat bazen, hemendik ere ateratzea, esan nahi dut, Laboaren alderdi guztiak edo ezagutzera ematea, ez? Baita horregatik antolatu ditu hainbeste ekintza, bai lotuta alderdi grafikoarekin eta Zumetaren lanarekin, baina baita Mikel Laboaren kantu guztiak edo unibertso guztia aztertzeko. Iban, Xabier eta Aitorri Arratsaldeon esan, aprobetxatuko dut Xabierri galdera egiteko, Xabier Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dakit erreza izan da hau guztia biltze antolatzi lan ikaragarri ederra bai seguru baietz, sentsazioa daukat Xabier 10 urte pasa eta gero Laboaren mitoa handituz doa, berak egindako lana bizitzan oso rekonozitua izan da, baina hamarkada batera ze ondo zahartzen doan, ez dakit zahartzen dan berba egokia, baina ze modernoa ze vanguardista dan oraindik ere, eta bere heriotzaren 10. urteurrenera hori Laboaren mitoa hortxe daukagu, ez dakit zein dan zure iritzia, zelan labur bildu, ze galdera zaila ingo zuten, norri izan dan Mikel Laboaren legatua zein izan dan? Ez da oso zaila da, baina, azkenean gure helburua zen pixkat Laboaren alderdi guztiak edo ezagutzera emateko modua jartzea, ez? Eta
Eta pixkat ez gelditzea ez da Laboa ikonoarekin edo, ez? Lehengoan Ibon Erregek berrian idatzitako artikuluan esaten zuen bezala, ez? Arriskua dala ikonoarekin geratzea eta bere lana ez pixkat eskutuan geratzea edo hola, ez? Eta orduan, gure asmoa hori izan da. Eta izan da baita ere, nolabait, lotzea Laboaren lana gaur egungo sormenarekin, eta hasieran aipatu dudan bezala, sortzeko grina hori kutsatzea, esperimentatzeko, arriskatzeko, tradizioa hartu eta beste molde batean emateko, eta hori izan da pixkat gure helburua. Nola gonbidatu etxekoak hurbiltzen, Iban, zer ikusi zuzuk, hori kontatuko digu Ibanek, baina Xabierri esan beharko diogu, etxien batematko ikusten dauena, zergaitik animatu, bestak beste Azpeitira, egin duzuen lan guzti hori ikusten bertatik bertara? Balen aurreratu dugu, hemen hitzalditxo bat aztera dijoala laizter batetan, jendea zain dagoia da, eta nik zuzenekoan esan dudan bezalaxe, gozatzeko etxokoa delako. Azkenean, hemen interes bizkat duenak, eta Mikel Laboa bizkat gehiagi ez, pixkat apresiatzen baldin badu, hemen gozatuko du, ez da? Erraz gozatuko du, bai hemen, eta aipatzeko bai geratzen ezkigun, 4 ekitalditxoetan. Hitzaldia, Zumetaren txangoa, gaztetxeko solasaldi entzunaldia, eta larun batean kontzertu berezia San Agustin Kulturgunean. Eskerrik asko. Hau da guztia orduan, ilaski hemendik. Hirukote, mila esker, plazer bat, zuekin bat egitea, eskerrik asko.